Alegin berezi bat egin dugu, denboraren erdia baino ez pasatzeko bulegoan. Eta beste erdia igarotzeko, arata hona ibili gara, kultur emankizunak ikusten, sortzaileekin hitz egiten, euskararen munduko gizarte eragileekin elkartu gara, eta alegin berezi bat egin dugu, bai nik eta bai, saio ordeek, zailburu ordeek eta zuzendariek kanpoko jende askorekin hitz egiteko. Irutzi zaidalako eskuartean daukagunaz behar dan bezala ohartzeko garrantzitsua dela jende askori entzutea. Nik esango nuke eskertu dutela atea zabaltzea eta tokietara hurbiltzea eta beraiekin biltzea lehenbailehen, ez? Eta gero, eskatu baino gehiago, ez nizuk esango inok horrela erregen karta ekarri didanik edo eskari zehatzekin etorri direnik, gehiago esango nuke egin digutela adierazpen bat edo agerpen bat elkarlanerako prest gauden ez ikusteko. Nik baino ari dut, benetako gogo bat eta helburu bat hitz egiteko elkarri daukan eginkizuna eta erantzukizuna onartzeko, eta seguruna beste garai batzutan elkarri bizkarra emanda egon garen bezala egoera hori gainditzeko eta bestera batera lan egiteko. Horrek ez du esan nahi danetan konforme egon behar dugunik, baina horrek bai esan nahi du diferentziak desdramatizatzen ikasteko gogoa daukagula danok, eta diferentzien gainetik komunikazioa eduki eta elkarrekin hitz egin eta lan egiteko gogoa dago. Nik esango nuke bizi dugula oso momentu garrantzitsu bat. Nik uste dut konturatzen garela zenbat pertsonatan ugalduko den euskal honon taldea edo euskal hiztunon taldea datozen urteotan. Eta horren hori berez datu positiboa da, baina seguruna danok daukagu alako, ez nuke esango kezka puntu bat, baina bai bultzatu nahi bat egongo den euskalduntze ugaltze horrek ekarri dezan berez erabileraren handiagotze bat eta funtzio eta eginkizun berriak euskaraz egiteko aukera berri bat, ez da? Orduan, uste dut gaudela, niretzat oso momentu itxaropentsu batean, egia da aurrean daukaguna erronka izugarri badela, orain baseguruna aurreko 10-15 urteetan ikusi ez duguna bezalakoa, eta danok konturatzen garela horrek eukiko duen garrantziaz, eta danok nahi dugu hori ongi egin eta hori eraginkorra izatea. Eta zer dator? Badator, 10-15 urte barru ikastetxetatik ateratzen diren gazterik gehienak euskaldunduta egongo direla, horiek ohitura berriak ekarri ditzaketela, horiek bikoteak egingo dituzte, nobedade bat izango da hizkuntzaren transmisiorako, funtzio berriak izango dituzte gizartean. Ekimenekin hitz egiten hasita gaude. Miren Dobaranek iritsi eta bere hartu zuen erabakia izan zen, harreman horri eustea, ez da? Eta gogoeta bat hasita daukagu baita ere, ekimenekin eta Gipuzkoako Foru Aldundiarekin aztertzeko, ez? Nola dagoen laguntza sistema eta nolako izan beharko lukeen. Galderak, nik ere badauzkat galderak, ez? Galderak dira, finantziazio publikoak zenbaterainokoa izan behar duen publikoak ez diren ekimenetan, eta hori uste dudanon artean planteatu beharko genuken kontu bat dela. Eta gero ez dakit, azkeneko deialdian 137 komunikabidek parte hartu dute eta eskatu dituzte diru laguntzak, ez? Ez dakit 137 edabide behar ditugun edo ez? Galderak dira, eta danon artean ikusi beharko ditugu, eta gero jakina ala ere ekimen, gizarte ekimena libre da, eta eskubide eta askatasun guztia dauka nahi ditun edabideak lortzeko, sortzeko eta kudeatzeko, ez?
Nik uste dut, euskararen eta euskara sortutako kulturaren inguruan badagoela halako ikusezintasun bat. Baina batez ere euskararik ez dakitenen gandik. Nik ikusten dut badagoela gure herrian bere burua elite kulturaltzat daukan gizamugimendu bat euskararekin eta euskara sortutako kulturarekin batera harremanik ez daukana eta mundu horri bizkarre manda bizi dena eta gaine inolako problemari gabe. Ez dio inolako arazorik sortzen egoera horrek. Hori konstatazio bada. Baina, bueno, gero euskalduno gaude eta euskaldunok badaukagu gertatzen denaren berri. Oain, iruditzen zait badagoela hortik urrutirago joan da aldaketa izugarri bat gertatzen ari dela gure kultura transmititzeko moduetan, euskarri digitalekin, gure artean gauzak egiteko sortzen ari diren modu berriekin. Eta horrek eragin zuzena dauka azkenean kulturaren kontsumoan.